Gaurkoan horoskopoa irakurtzea erabaki dut. Ez dut sekula santan egiten, beldur bai naiz, ez ote dudan sinistuko. Edo sinistu nahiko igual. Tira, behin egiteagatik ez dut uste segituan zilarrezko txano batekin ibiliko naizenik hortik. Birgo garenok erosotasunetik irten eta gure iritzi sendoenak kolokan jarriko omen ditugula dio gaurko nire horoskopoak. Paradogikoki, gaur zientziaren munduko bi pertsonarekin mintzatuko gara aterpe saioan. Ez legoke gaizki ba, horoskopoari kasu egin eta aldaketa klimatikoagatik kezkatzeari uztea. Baina horrela, gehiengoak onartzen duen zerbait ukatu eta ardi beltza bilakatuko nintzateke, edo hartaldea kaso. Kaixo, ongi etorriak aterpe saiora. Gaur klima aldaketaren negazionismoaz hitz egingo dugu eta horretarako bi gonbidatu ekarri ditugu. Gorka Laurnaga, Baztango taldeko sozialetik, eta Lorea Flores Companys, Greenpeaceetik, ongi etorriak. Esker. Hasieran entzun dugunaren sarrera hortatik ez, nik ateratzen ditut ondorio batzuk eta badira, ari direla nolabait modan jartzen edo itzultzen teoria azientifikoak eta bazirudien hori nolabait superatuta genuela eta gustatuko litzaidak igual klima aldaketan sartu baino lehenago hitz egitea pixko bat honen inguruan, ez? Zergatik itzultzen dira teoria zientifikoak? Ikuspegi historiko batetik, berez igual ez da gauza arraro bat, baizik eta gauza normalena, ez? Historian zehar, igual arraroa izan dena izan da, ez? Gizarte bat metodo zientifiko baten arabera antolatzea, edo bere ezagutza nola baitere, ez? Ezagutza empiriko bat izatea, hor modernitateakin, ez? Etortzen da, ilustrazio eta modernitateakin, nola baitere sendotzen da, orai gaude erraten dutena garai postmodernoan, ez? Eta nola baitere, egon ziren errelato guzia handi horiek, ez? Hausten nahi dire, apurtzen nahi dire, progresoarena, zientziarena eta bertze batzuk, ez? Nire ustez hori txarrerako, horietako batzuk, baina, garai hortan daude, ez? Ziurtasun handi horiek pixkete purruskatu dire, ez? Eta hortaz orai seguraski ere, badugolako menu zabal bat, mundu likido bat, eta hor bakoitzak arpatzen du erten zenuen bezala, batek horoskopoa, bertzeak txanoa, eta egiten dugu ahal duguna mundu zaila ulertzeko, ez? Eta, Lorea, zuk nola bizi duzu hau, eta gero bestalde batetik ez, zure lanean, nola eragiten dizu fenomeno honek orokorrean? Guk ikusten dugu, eta gorrek ipatu pixkotez, informazio pila dagoela, eta erratutez, informazioaren aroan bizi garela, hori informazioa gero eta toki gehiago eta desberdinagotatik hartzen dugu, ez? Ni, zientzialari naizela ere, ez? Guretzat aitz garrantzitsuak izan dire beti aldizkari zientifikoak, zeinetan, zientziak balidatu edo metodo zientifiko batekin balidatutako datuak ematen diren, gaur egun baitugu sare sozialak eta bertze motako, ez? Nolabait erran informazio bide ohikoak galdu, krisi batean daude, gero eta behar gehiago daukate sare sozialak eta badirudia mintzetan hor argitaratzen den edo zer sinesgarritasun maila berdina daukala, ez? Eta hori, ez? Bulo edo deritzogun olakoak agitzerre zabaldu eta sinesten dira. Bai, nik uste dut hor, igual alde batetik ez, badagola metodo zientifikoa ukatzen duen korronte minoritario bat, baina gero bestalde batetik, igual esango nuke, gehien uketzen duena realitatea, izan daitekela batzuetan, ez, edo aurkezten dutena haien argudioa zientzia balitz bezala, baina benetan, ez dago inolako bermerik hor. Igual hortik doa negazionismo berri hau, ez, gehiago desinformaziotik zientzia ukatzetik baino, horrela ikusten duzuen. Nik uste dut, haunditzetan, egoten da zalantza zilegi bat eta kezka zilegi bat, nolabait ere menu konspiranoiko handi horren atzean, eta ez dire persona ez kritikoak. Eta hoi kontuen hartzia importantea da. Haunditzetan, gainera, persona aski kritikoak dire, irakurtzen dute, eta barrez. Zein da arazoa? Ze iturritatik edaten duzun, eta ze iturritan konfiatzen duzun. Orduan, nik uste hitz gakoa da hau, konfiantza, ez? Eta hori da kontu bat nahiko zaila, zeren hemen denek konfiatzen dugu zerbaitengan, ez? Ni ez naiz gai ulertzeko IPCC-ren txosten bat. Eta niri galdetzen banauzu, ez? Zergatik aldaketa klimatikoa, nik ematen aldizkizut erantzun batzuk, baina nik beti konfiatzen dut sistema zientifikoan. Orduan, galderan ere ustez da,
konfiatzen alda sistema zientifikoan, ez? Zeren teoria pixket konspiranoiko horiek hoi da zalantzan jartzen dutena, ez? Hausten dute teoria zientifikoan konfiantza. Ba, ez dute dena ezagutzen bere osotasunean, eta orduan dudak planteatzen dituzte jakintza ez duten gai horren inguruan, ez da? Zalantzarena da gako handi bat, ez? Haiek ez dute erraten hau da egia, handitzetan, baizik eta zalantza sartzen dute, ez? Orduen, berdin duzuk 10.000 datu plazaratzea, berdin du olako txosten handi bat mai gaineratzea, zeren haiek zalantzan patzen dutena da sistema zientifikoa bera, ez? Orduen, hor badago erroko arazo bat, eta hor badago liburu bat, Loreak ere seguro ezagutzen duela, zalantzaren merkatariak izenekoa, eta klima gaiarekin gainera aski lotua dagoena, eta hor kontatzen du nola Estatu Batuetan, 70, 80 hamarkadan, hau izan zen, hain zuzen ere, lobby fosilek erabili zuten metodoa zientzia zalantzan partzeko, edo klima zientzia zalantzan patzeko. Haiek ez zuten ukatu zuzenean aldaketa klimatikoarena gezurra da. Haiek sartu zutena gizartean da zalantza. Eta hau berdin egin zuten tabakoa eta kantzerraren loturarekin, ez? Orden nik uste hori da kontu klabe bat, eta Loreak hartzen zuen, ez? Sinesgarritasunarena. Eta nik uste dut hor bada buelta bat emateko afera uni. Eta nik uste dut hortik ateratzen alda konklusio bat aski interesgarria. Munduko lobby fosil handienek egurtu zuten konsenso zientifikoa eta hala ere segitu zuen izaten egitate zientifiko bat eta konsenso zientifiko bat. Horrek ematen du konfiantza bat ere sistema zientifikoan. Beraz, zentzu horretan ez, badugu zientziaren munduan, badago batasuna klima aldaketaren inguruan eta erregai fosilen inguruan eta, bueno, gauza askoren inguruan, baino hala eta guztiz ere zalantzan jartzen dugu. Bai, hor, erranuke badirela bi kontu, ez? Alde batetik, eta, bueno, Gorkak erran duena, badaude negazionistak, errate alduguna hori ez teoria zientifikoa ere zalantzan jartzen dutenak, edo bertze iturri batzuk sinestea errixago denak, bertzetik dago erregai fosilen industria batez ere, eta bertze batzuk beraien interesa bestu alde, izugarrizkako kanpaina publizitarioak, izugarrizko dirutzak inbertitu dituztela, hori ez, zientzialariek zioten horreri aurka egin, edo horretan zalantza bat sortzeko, ez? Eta gero ere egia da, bueltatuta komunikaziora eta nondik hartzen ditugun gure informazioak, ez? Batzutan ez zientzia komunikatzeko orduan, egia da datu haunitzen ematen direla, batzuetan hizkuntza batean ez dela erresa asumitzen jende guztiarengatik eta bai ez kontra egiteko edo bulo edo zera horiek zabaltzen aritu direnak, normalean egia da bertze motako hizkuntza bat erabiltzen duten hori haunitzetan oinarritua dago sinesmenetan, orduan zaila da aurka egitea, ze norbera prest dago sinesten duen horren aldeko informazio, errateko, arrazoia neukan. Bai, eta gainera nik uste dut hor gertatzen dela beste gauza bat, eta hau entzun nion behin planetarioko zuzendari oiari, Javier Armentiari, esaten zuen, zientziak badituela froga mugatu batzuk, ez? Eta teoria zientifikoek badituzte infinito froga, edo, ez froga baizik eta, zalantzan jartzeko infinito modu, ez? Eta hor, badago desoreka bat, eta, sinistu behar dugu azkenean zientziaren ganez, teoria haiek... Zientziak badu zerbait, egia da beti hainen zuzen izateko probabilidade margen batzuetan ibiltzen dela, eta horren zaila izaten dena, eguneko egun ezin da erran, danaren zera guztiz aldaketa klimatikoaren ondorio dago erraten da, badago probabilitate bat, 12% uste dut, zigozuela aldaketa klimatikoak hau, eta zientzia mugitzen da margen horietan, eta egia da horrek sortzen duela zalantza bat, bino zalantza eta margen bat bada ere, aldaketa klimatikoari dagokiola badago ziurtasun bat, badago adostasun bat, ez dakigu zehazki ze ondorio ekarriko dituen, zeba hori, margenetan ibiltzen garen, nik uste dut hor mahai gainean jarri behar dena hori dela, ez? Eta hortik kanpora doan bertze edo zein gauza, eta batez ere normalean bertze teoria hauek ez dute
zein da iturria, ez ez dakigu nondik atera den afirmazio hori edo, ez, aldaketa klimatikoa zalantzan jartzen duen afirmazio hori nondik dator, ez, orain adibidez presak botatzea ekologisten gauza dela eta horren ondorio dela ur eskasia eta ez aldaketa klimatikoarengatik hori afirmazio hori nondik datorrez, non daude datuak hori horrela dela ziurtatzen dutena. Bai. Hori da. Bai, dena. Bai, eta, alde batetik dago ez, zuk esan duzuna, ez dagoela non kontrastatzeko aukerarik, baina gero bestalde batetik ere, edo modan dagoen korronte bat edo bogan dagoen korronte bat dela esango nuke ez, batean batek esango lukela hemen falta direla negazionistak maila orekatua izateko, ez? Eta ez dakit, nola ikusten duzu hori, ez dakit ikusi zenuten Jordi Wildek egin zuen debate famatu bat YouTubeen, ez? Eta debatearen izenburua zen zientifikoak versus negazionistak. Hor alde kontra edo nola... Aski gai interesgarria da, eta nik uste gezurra handi bat. Hau da, zientzialari bat edo zientzialarien instituzio oso bat eramaten dituena 200 urte aztertzen zergatik mundua den borobilak, hoien nolabait ere baliozkotasuna eta YouTubetik edan duen terraplanista batena berdina da. Beraz, zentzua du, patzea biek plato batean eta biei ematea 5 minutu arrazonatzeko. Horrelako gaiak ziren, Hain zuzen ere, ez, baina hau da egin den praktika bat, bere izena ere badu, ez, neutralitate faltsuarena edo ekidistantzia faltsuarena, ez, eta orduen ematen du hemen kritikoa dela dena kritikatzea. Eta hemen kritikoa dena da erratea zertan konfiatzen alduzun, eta beraz, zentzu haunditzekin erraten alduzu, hemen ezin ditugu maila berdinean jarri, zeren bertzenaz, mezu aski oker eta arriskutsu bat ematen duzu gizartean dako gainera. Klima aldaketarekin sartuko gara pixka bat sakonago, baina horretarako lehenengo aterako gara kaleetara eta entzungo ditugu kale hotxak. Bai, noski. Bai, nik uste dut ez itzen dela, bai. Bai, noski. Interes ez daki zein den, baina egia esan da beti gezurra esan digute. Estatuek, gobernuek, beti gezurretan ibili dira, orduan mesfidantza logikoa da. Bere interesagatik izango da, baina existitzen dela hori ikusgarria da. Interes ekonomikoengatik, ziurazki. Bai, kapitalismo. Nire etxat da, hori kapitalismoen interesak oso nabarmenak direla, eta jai daukagu, ez du ezer egin. Ez gara ibiltzen garai, zeren ezin da ekidin. Hori da ikasketa edo prozesu largu bat, Niretzat mobilizazioa, mobilizatu behar gaitezke bestela zaila egite zaigu. Pizkanaka, denok ikasten ari gara eta, espero dugu, hobetzea. Kaletik bueltan aterpean gara berriz ere, eta ikusi dugunaren arabera ez da bakarrik badagola zientziaren munduan konsensu handia, baizik eta behintzat ikusi dugun laginaren arabera ez, kaleetan ere bai, baina igual falta dena da edo ez dena inbeste interesatzen da honen inguruan hitz egitea ikuspuntu ekonomiko batetik, ez da? Hor, nik uste dut, ez dela gainera aski, ganden egunean irakurri nuen datu bat eta inpaktatu zian handitzez, 2018an Brasilen jendearen 86% konsideratzen zuen aldaketa klimatikoa afera arraslarri bat. Eta hala ere, urte batzuk beranduago, 2018an Bolsonarok irabazi zituen hauteskundeak, eta berazen negazionista deklaratu bat. Horrek erakusten du ere bai, konsensua egotea hala ere ez dela determinantea hemen politika batzuk edo bertze gertatzeko. Eta gainera, herrialdez herrialde aldatzen da, Estatu Batuetan alderdi errepublikar
errepublikarraren botantetan eta militantetan, bueno, negazionismo antropikoa behintzat 50%koa da lasai ederrean, ez? Eta nik uste dut gertatzen nahi dena da, gainera konsenso hori bentzait gizarte mailan tabu hori hausten nahi dela, ez? Negazionista deklaratua orain erraten alduzula nolabait ere lasai ederrean, ez? Pixket feminismoarekin gertatu zen, ez? Voxen etorrerak nola normalizatu zuen ideologia de genero eta historia guzti horiek, eta horrek nola ekarri digun bertze egoera batera, eta negazionismoakin hori gertatzen nahi da, ez? Hor, Andreas Malm eta Zetkin kolektiboak badu liburu bat aski interesgarria, Azal zuria erregai beltza izenekoa, euskeraz ez dago, eta hor, haiek diferentziatzen dute negazionismoaren 4 fase, ez? Erraten dute egon da fase korporatibo bat, 3 puskatan, 82tik 2000 batera, 2001tik 7ra, 7 amaseian etortzen da Trump, horrazten da fase konservadoreago bat, eta orain 2021 batetik aurrera gaude eskuin muturraren fasean erraten dutena, ez? Orden, urte horietan egontzen nolabait ere korporazioen saiakera negazionista, eta hau lotzen dut kapitalismoarekin, esplizitu eta argi bat, sortu zituzten instituzioak nahita zalantza sortzeko, naiz eta haiek jakin bazakiten zientifikoki kontsentso bat zela, baina ez, hor egon zen aparatu ideologikoak sortu zituzten, nahita ez, hausteko kontsensua, baina orain gauden fasean gainera, horretaz gain, horrek eman du biraketa bat, lotu da negazionismoa auzi nazional antimigratorioarekin, eta orain gaude momentu horretan, ez? Ez ditugu nahi aldaketa klimatikoa eta migranteak dire agenda 2030, ez? Eta pixken momentu horretan gaude orain. Bai, bueno, hortik hartuta, bueno, ez, argi dago ez badaudela interesa batzuk aldaketa klimatikoaren aurkako ekintza oztopatzeko, eta guk ere hor bereizten ditugu bi talde, ez, negazionistak berez aldaketa klimatikoa ukatzen dutenak, eta bueno, hori elkartu dezakegu ez, hori eskuin muturra, ez dakiz hor, eta jende horrek behar du beti etxai bat, ez, errateko ni ona naiz, hauek dira etxaiak, eta hor aldaketa klimatikoa, etorkinak, horiek dira etxaiak, ez. Eta gero badago bertze guk klasifikatzen ditugun bertze negazionista batzuk egitan gehiago retardistak direna, ez dute ukatzen aldaketa klimatikoa, baina fokoa bertzen nonbaiten jartzen dute, edo behintzat erantzuk izanguna kendu nahi dute beren gainetik, ez? Eta honen adibidez Repsol, ez? Gure orain etxai bat bilatu beharra baldin badago Repsol izan nintzen, Greenpeacek egin zion ekintza bat Repsoleri, ez erraten zuen aldaketa klimatikoa ez da hainbertze, orain gaude krisi energetiko batean, orduan behar dugu ez, energiari arreta jarri eta ez hainbertze aldaketa klimatikoari, egin genuen ekintza bat, eta ekintza horren ondorio izan zen Josu Jon Imazek erraten zuela erregai negutegi efektuko gasen isuriak handitzea eta pobrezia energetikoa Greenpeace eta antzeko talde ekologisten errua zela, eta ez hainbertze beraiena, ez, agua egin nizkion trabak jartzen gasoleoa eta gasari, eta orduan ikatza erretzen ari zen gehiago, eta hori talde ekologisten errua zen, ez, eta hor argi bada, ez, badagola ere sektore bat naiz eta zuzenki ez ukatu, ez, aldaketa klimatikoa badagoena, bertzen mota batako estrategiak bilatzen dituztenak ere fokoa bertzen nonbait jarri, ez, eta aldaketa klimatikoaren aurkako egitazko ekintza eraginkorrak geldiarazteko. Eta erran nuke gainera hoi alde nolabait ere kanpo progresista ezkerrean hoi dela arriskutsuena, ez, geroratzearen tendentzia hoi, bada geroratze esplizitu bat eta kontzientea, ez, eskuinak egin duena, baina badago geroratze inkontziente bat, ez, eta horrek baditu arrisku handiak, eta iduritzen zait transizio egiteko garaia tortzen denean, ez algaren hasiko gu ere, Zanbergak erraten zuen bezala, bla, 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 eta pixket gauzak alboratzen. Eta ez, hoi pixket ikuste dut ezkerrean baden arrisku bat. Eta nik uste interesgarria da ere ultraeskuinaren diskursua ulertzeko nola ulertzen duten, zein den beren markoa. Guk pentsatzen dugu, haiek, ez, pixket eskuina eta ultraeskuinak erraten duela. Ez, bueno, dena dago ongi eta hemen behar dugu politika zentrista batzuk dena mantentzeko berdin. Haiek, adibidez, ultraeskuinako diskursoak ez du ukatzen krisi momentu batean gaudenik. Aldrebes, haiek erraten dute ez, hau, hemen gaude kolapso momentu batean, gaude momentu arras komplikatu batean eta mehatxuz betetakoa. Haiek egiten dutena da, edo behintzat autore batzuk erraten dute, krisiaren inbertsio bat, ez? Erraten dutena. Hau da, arazoa ez da, nolabait ere, aldaketa klimatikoa,
ez dire hegazkinak, baizik eta chemtrailsak, ez? Pasatzen diren hegazkin horiek guri fumigatzen, nolabait ere, ez? Arazoa ez da, persona migrante horiek badituzten arazo guziak beren herrialdeetan eta ez, errefuxiatu klimatikoak, arazoa da reemplazo handiaren teoria, eta etortzen direla musulmanak guri inbaditzera, ez? Orduen, haiek hartzen dituzte relatuak eta buelta ematen diete, ez? Bai, eta inkluso orain etortzen zai burura, ez? Eta jorratu dugu programa honetan ere bai, inkluso feminismoaren kasuan, ez? Egiten dute joaten dira pixko bat aratago, eta erosten dute kasu hoietan erasotzaileak etorkinak direnean, ez? Eta gainerakoetan ukatzen dute. Baina, bueno, ez hori bakarrik, ez etorkinak direla, baizik eta feminismoa bera gizonen eskubideak arriskoan jartzen ari dira. Feminismoa ere ez krisi horren eragile da, ze eskubide batzuk galtzen ari dira gizon xure gizajo batzuk. Bai, eta fokua lehenago aipatu duzu, ez? Batez ere uste dutzuk Lorea esan duzula, fokua desbideratzen dutela, eta, zuk ere chemtrails hauekin eta hola, fokua buelta emanez kontzeptu horri ez, fokua non baiten kokatu beharko genu orain, igual izango litzateke gure mugetatik kanpo zen, egia da Repsol ere aipatu duzu, orain ematen du ez, enpresa hauek guztiak bilakatzen ari direla berdeak, eta aldiz ari gara kanpora eramaten edo kanpoko herrialde txiroago batzuk ustiatzen, eta igual ez dakit ikusten duzuen hau dela azkeneko pausua kapitalismoak eman duena, edo erosi duela nolabait energia berriztagarrien diskurtsoa, bilakatu da nolabait zuritu ditu politika hauek, eta ustiatzen ari gara kanpoko herrialdeak, eta bertatik ateratzen ari gara, uranioaren kasua oso argia da, ez, eta orain nuklearrekin, baina, beste kasu asko ditugu ere bai, petrolioarekin, ikusten duzue hor badagola, ez, joera bat. Bai, argi dago, erregai fosilen gehiengoa beti zergateagatik eguneko eguna, beti kanpotik etorri da, bertze herrialdeetatik. Horretazo hartu gara, hasi zenean Ukrainiako gerra eta batean Errusiak moztu zuen gasa, eta hor batean sartu zitzaigun zera, ez, haunitzetan solasten dugu, ez, ere bai ezkerretik, bai berriztagarriak, kotxe elektrikoak eta beharko dituzten mineralen mehatzeak atzerrian daudela eta nola ateratzen diren, eta hori egia da, baina petrolioa eta gasa ere atzerrian erauzten den bezala, ez? Eta hori bueltatuta enpresetara, ez? Hori da Repsol, orain gerota zailago da, ez? Nolabait ere erakustea enpresa hauek direla benetan erantzule, ze nolabait ez ikusirik gizartea gero eta kontzientziatua dagoela, eta beraz bere kontsumo ohituretan ere agian aldaketak egiten ari direla, enpresa hauek guztiak beraien web orriak eta mezuak guztiz berdez pintatu dituzte. Hori da kontua, ez? Baina datuetara joanta, guk ere atera genuen txosten bat, eta ikusten zen hori Repsol aipatuko zuen eta berriz hori. Gehien aztertugun enpresa da, baina beraien inbertsioen 89% batia erregai fosiletara bideratua. Zegoen, nahiz eta beren web orrian argazki guztiak berriztagarri lotuta egon. Nik uste dut, kapitalismoak bai baditu estrategia handana bat, greenwashingarena izan da bat, baino errango nuke orain gaudela erreakzio momentu batean. Klima soziala aldatu da eta eskuinerantz mugitzen nahi da, eta nahi ditugu normalizatzen diskurso batzuk lehenago ez zirenak, ez? Klimaren kontrakoak, berriztagarrien kontrakoak, eta bar, ez? Estatu batuetan nola diren, ez? Eolikoen kontra eta azpiegitura berriztagarri guzti horien kontra, edo Greenpeaceen kontra sartu duten orain, akusazio ikaragarria, Lorea kontatuko du nien baino hobe, baina 660 milioi euro eskatzen dizkiote, edo izan da gainera petroleifera batek sartu diona. Duela urte batzuk, hoi akaso etzen hain errex eginen, etzagolako klima geopolitiko bat hoi bermatzen zuena. Hoi aldatzen nahi da, eta kontuz, gaude reakzio fosil baten momentuan. Eta nik uste dut diskursoa behar da komplejizatu, kapitalismoa gauza komplejo bat da, baditu bere kontraerranak eta bere interes handana bat, Txinak eta Estatu Batuak
Batuakek biek ekoizten dituzte autoak eta hala ere badituzte interes arron diferenteak, eta nik uste dut hor, kapitalismoak badituen nolabait ere sekzio diferente hoien artean badire ere talka handiak. Eta nire ustez, gure arazo handiena gaur egun da kapitalismo fosila deitzen duguna, ez? Zertaz? Bueno, batez ere etxea sutan dagoelako. Eta etxea sutan dagoen momentuan, lehentasuna da etxetik ateratzea, nolabait ere, ez? Eta horrek, hoi bota dut, gero horrek ere berriztagarrien inguruan egiten dugun irakurketa aldatzen duelako. Zeren biztan da, interes batzuk badirela, beti baden bezala, ospitale bat egiten duzunean, konstruktora batek ere baditu ospitala egiteko interesak, eta horrek ez du erran nahi, ospitala ez duzunik behar, ez? Eta berriztagarriekin ikustu olako zerbait gertatzen dela. Guk ez dugu botere publikorik, segurazki ere, hoi dena egiteko, eta honek kontestu ingurua aldatzen du, batez ere kontuan hartuta, 2030erako emisioak erdira jaitsi behar direla, ez da? Hoi da, pixket panorama iduritzen zait, Karo, ez da kontua da, momentu honetan ez direla ordezten erregai fosilak berriztagarriengatik, baizik eta gehitzen zaizkie, negozioa handitzeko, edo, ez dakit horrela den, baina kasu honetan esan duzuzuk ere, jaitsi beharko genituzke emisioak, zein da irten bidea, eta lehenengo parte hori ez dakit hor sartu nahi duzun puntualizazioaren bat. Hor matiz txiki bat, zeren nik uste dut, eta normala da hola pentsatzea, zeren munduko isuriak handitzen nahi dire, eta hoi errealitate bat da, naiz eta beren erritmoa desazeleratu den, baina mundu globalekoak handitzen nahi dire, baina kontuz horrek ez du erran nahi berriztagarrek ez dutenik funtzionatzen. Adibidez, zertaz erraten dut zeren, argudio horren arabera, bidegorriek adibidez ere ez dute funtzionatzen, edo agroekologiak ere ez du funtzionatzen, porque total, munduko emisioak segitzen dute handitzen. Orden aztertu behar dena da, ea ordezkatu den nolabait ere erregaiak, berriztagarriak jarri diren toki horretan. Eta, hoi bai, evidentzia zientifiko bat da, ordezkatu direla. Ez du erran nahi, 100% ordezkatzen direla, ikusi barko zen tokian toki, baino adibidez, gure inguruko datuetan, Euskal Herrian, Nafarroan gehiago, eta Nafarroan adibidez, gasaren proportzio elektrikoan jaitsi da berriztagarri esker, eta Espainiar Estatuaren kasuan, edo Erresuma Batuaren kasuan, edo Alemaniaren kasuan, hain zuzen ere, mix elektrikoko erregai fosilen proportzioa jaitsi da, eta ikastegiak etxi dire, berriztagarriak jarri direlako, hain zuzen. Eta beraz, ordezkagarritasuna gertatzen ari da, eta nik hain zuzen ere defenditzen dut hoi dela argudio arrazon bat errateko. Hemen badugu irtenbide txo bat. Bai, hori izan daiteke itxaropena. Bai, Lorea, ez dakit nola ikusten duzuzuk kontu hau, edo irtenbideak horrela laburbildu behar baldin badituzu, badakit ez dela erraza, baina... Bai, argi dago fokuan non dagoen, negutegi efektuko gas isurietan, eta gorkak erran bezala mundu mailan gora doaz, oraindik ere badaudelako ego globaleko herrialde batzuk garapen fasean daudela, eta segura eskia honitz igotzen ari dira, beraien eraginarengatik, baina hori ipar globalera etorriz, nola baiteko, mitigazioa toki batzuetan ematen ari dela, hasten ari dela erraten alda, eta hori alde batetik berriztagarrien instalazioari esker da, eta aratago joan ez non daude irten bidea, begiratzen badiogu zein diren, sektore kutsatzaileenak, niretzat, erraxena da begiratza horreri, non dagoen kutsadura arazo handiena, hortik hasi gaitezen murrizten, eta gure kasuan argi dago garraioa dela bat, lehen sektorea bertzea, industria eta etxeetako energia hornidura ere bai, Orrun hor dudigari garraio sisteman aldaketa bat behar dugu, pasatuz maila, gure kotxe partikular konbustiozkotik garraio eredu kolektiboagoetara, nik nahiko nuke olako elkarrizketak egitera etortzea desakatik autobusean eta ez kotxean. Eta, merkantzien garraioarekin erikusiko da, hori ere handiz lotua dago konsumo ohituren aldaketekin, ez konsumitu Txinatik datozen gauza, baizik eta saiatu gaitezke hemengoa konsumitzen, hola ere garraio beharrak murriztu. Eta, hola sektoreka, aipatu ditzakegu bertzain bertze. Okerrena da, ez zientziak edo IPCC-ak eta ere erran digute, irtenbideak zein diren badakigu. Ditugu gure eskuan, orain gertatzen dena da aplikatu egin behar direla, eta ez ditugu. Ez aplikatzen behar bezain agudo. Irakaspen horrekin geratuko gara, eskerrik asko Gorka eta eskerrik asko Lorea gaur gurekin izateagatik.
Eta aterpean ikusiko gara berriz. Zientzia eta negazionismoaren arteko leian hegemonia aldaketa batean murgilduta gaude. Erreakzio fosileko diskurtsoa bereganatu duen eskuina dago orain boterean. Adibiderik esanguratsuena kapitalismoaren zehazkan daukagu, Estatu Batuetan hain zuzen. Foxek mahai berean eseri zituen zientzialariak eta negazionistak, sistematikoki. Eta orain Trump dugu etxe zurian, gogora ekarri du Gorkak. Norbanakoaren mailan denok dakigu gure esku behintzat zer dagoen emisioak gutxitzeko. Zentzu horretan, komunikabideon erantzunkizuna ez datza soilik kotxea saihestean edo zaborra bereiztean. Informazio ziurgarrirako eskubidea defendatu behar dugula dio Loreak. Beraz, negazionistak gure mahai ingurutik urrun.